Ze ikusten duzue hori? Ese, bai, baina... Ze ikusten? Irten inaz. Nik izango dute? En directo, ya, Bai, ja bai. Pintzen dago direktuan. Bai. Bueno, ba, egin dugu ze horre. Bai. Eso tirauta gatuela eta hemen jaunean berez konektar, konektar igual urrengo partiduan. Urrengoan pare, konektar. Zertuko izan dira urrengo bat, urrengo partiduan. Streamer, Nik ipin jatena konfigura, zer ipintzen zuztan, aprovechar configuración eta emitir en directo ta. Oin arazu edukiko da urrengo partidua bilatzeko berriz lazia.
erabil du.